2025ko, 19 urte zazpiko, selekzio autonomikoen Espainiako errugbi txapelunordea dugu gaur bezuen. Bera da, Alea Irakuliz. Bueno, lehenengo eta behin, zorionak. Eskerrik asko. Bai, otsaien 8an jolastu zenuten Bilbon, Euskadi, Katalunian kontra. Bai. Nire galdera da, aurkari gogorrak. Oso gogorra. Bai, oso gogorrak izan ziren, bai, partidu oso gogorra, polita bai ikusteko, baina gogorra bai. Azkenien Kataluniak beti irabazi golako txapelketetan, eta genekien partidua gogorra izango zela. Bai. Esan duzu, ikusteko bai. ETV baten egon zinen, Bibasuek programan, dan esan zendun jende gitxi joaten dela ikustera. Bai, normalean, igual gure ligetako partidutara eta lan ez da jende asko etortzen, etortzen die gure taldeko mutiek edo familiarrak eta lan, eta jendea, errokbiai buruz dakin jendea, baina kanpoko jendea ez da etortzen. Bai finalera, jende gehiago etorri zala, baina partidu normaletara eta lan ez da normala jende asko goti. Eta finalan egon zan, ondo egon. Bai, ambientaz. Posten hasenik, bitu, justo aste horretan, nik ikusin eman telebistan Espainiako txapeluna, baina nagusiena. Mutiek, bai. Eta, ez neskena sana, nagusiena neskena. Eta, fijatu nintzen, zeure entzun da, jende gitxe joaten zela, fija nintzen, esan, beramen. Eta nintzen, ostras, jende noikotxo daukara, igual, olako txapelketa garrantzitsuetan. Bai, txapelketa garrantzitsuetan, bai, azkenien selekzioak ikustera jende asko doi, selekzioa da eta azkenien errubiak esetzen duen jendie daki partidu dauela. Igual beste partidu normal batzuk, ez dira oso esanguratsuek. Bai. Aizu Alea. Baina nik flipatu negoena izen zan, 19 urte dekosuz, eta hasi zinen errubia, onda lagitxe. Bai, urte bi. Bai, nire bigarren urtea. Hau, bigarren urtea bakarrik. Eta ja, sauz, Euskadiko selekzioan, Espainiako txapelketan. Bai. Hori zelan, da superoparia. Bai, nik ikusi noan opari bat bezala. Ezkenien, hain gitxi egon da rugbien da holan, holako gauza bat lortzea, nitxako opari bat izan zen, inok ez dugu espero holako gauza bat hain gitxitan lortzea. Ezkenien futbolan eta holan, denbora gehiago behar duzu holako gauza bat lortzeko, eta derrepente, urte terri jolasten eramati eta esatie, zau selekzioan, joan bizara entrenatzea, eurekin jolastea, eta holan izen zen, ostras. Bale, eta hori zela emon zan, zuk esan duzu beste kirol baten gatxagoa da, adibidez atletismoan, zu bakizu egin behar duzula marka bat, eta marka horregaz, agian jasoa Espainiako txapelketara, baina errudin zer da, dauz behatzaileak beste talde kiroletan bezala, edo hori zelan emon zan? Berez, behatzaileak dauz, baina adibidez nik sartu nintzen selekzioan, ze normala egiten dire entrenamenduek atirekitara. Eta bidaltze horiek klubera. Martitxo honetan dekogu Durangon, ateirekiak selekzioan. Eta esan genuen batzuk, zeratik ez proba. Zeratik ez proba. Eta joan ginen ara entrenatxera, Durangora iraien, 3 pertsona joan ginen. Eta entrenamendu normal bat egin zan. Zornotzatik, Urgoso taldetik, 3 pertsona. Urgoso taldetik 3 pertsona. joan ginen. Eta hori zen zan, adibidez, selekzio baina seniorra. Eta aprobatzen, egin genuen entrenamendu bat, eta nik ikusi neban, adibidez, nire posizioan, ez zegoela jende asko. Adibidez, zegoen delantera pilo bat, igual zegoen 20 delantera entrenetan, eta gure posizioan, eratxi 10 pertsona. Zure zein da? Zure posizioan zein da? Nina zatxelarie, jolazte dut atxien, da normalan ja jolazte dut igual danetak, baina azken aldien nago jolazten 10 apertura bezala, gehien bat baite gana da, dana ikusi eta jendea esan, hau egin dugu jokaldi hau gero, tal. Igual nabila danetan. Baina hori, zeuen atxelari gitxi, eta normalan 7 jolazten dugu, orduan esan eban. Ostras, igual aukera dekot, ez da. Eta izen zen nolan ateireki bat. Eta egun horretan jasautzuen, urrengoan satoz Urrengo barriro be? egunean, adibidez, hori izen zen, Kataluniara juteko, Katalunien aurka jolazteko, amistoso bat, eta izen zen,
asteburu berean. Osa, entrenamendu bat aste azkenean, ostegunean esan zauzela selekzioan, ostiralean entrena general bat, jakiteko aunque sea jokaldiek, eta zapatuen jun Kataluniara. Dobegan jolastu eta vuelta. Hori, izan zan, como, dana superarin, eske, ez eban emon denbora pentsatzeko, hostia, nau selekzioan, ze hostia zeitoten. Da gero ja bai, supermeretxiako, bai egin zirela gehiago, beste aterik batzuk, igual egin ziren bi egun edo lan ikusteko jendea eta holan, eta hor ja, egin zeurien talde bat igual, eta 5 pertsonana, juten ginen azte azkenero entrenetan Elorriera, eta gero ja partidutarako egiten zeban konvokatoria. Igual 30 pertsonatik konvokatzen zeban 25. Bai. Elorriok hori da, komentatu zinuna, zela formakuntza taldea edolako zeozer, ez? Aipatu zen duen. Adiz gure taldea, Elorrio eta Burgoson hartien dekogu talde bat, eta ukartzen dugu gure taldea formakotxa talde bat bezala, zerin dakigu nivela dekogula, baina nivel gehiago lortu aldogula. Orduen dakigu kompetitibak izan algarela eta izango garela, baina ointxe momentuen, gara formakotxasko talde bat, gero hau, igual liga irabaztea hoiesela. Baina talde hori da, bien artean osatzen duzuna entrenatzeko, baina gero... Eta jolasteko. Jolasteko bai, eta zelan deitzen zari, A ber, berez txapelketan dau jarrite Elorri Urgoso, baina gure artien deitzen gara Urgorrio. Osa, Urgoso eta Elorrien artien, Urgorrio deitzen gara. Oso, bonita. Aizu, eta bebai entzuneuen lehenago zuk ezen nola egiten errupi. Egiten zenun saski hori. Betian egiten saski. Eta aldaketa hori, nondik dator, gure esan. Bapaten esan zen duen, aspertoina saski baloiaz, edo esan zen duen, ostras, ikusi dut errubia eta, guztu bilate, edo zelan gertatu zen. Egin bat izan zen, ikusi neban Zornotzan, hasi ezela egiten uda baten entrenamendu irekiek, neskak probatzeko, Zornotzan ateratzeko talde bat, eta holan, eta lagun bat, utxiko zebala saski, esan zeban, gurot joan, baina ez dut gure joan bakarrik. Eta nik beti anik, egonaz, ekidot rugby ikusite eta holan, eta beti ekidot, como sensazio hori, gurot proba bai rugby. Da, ikusten eban ja, saskitaz, igual, kantxetan eguela, eta esan eban, anoi zui laguntzen, eta probatzen, eta horri ikusin eban ja rugby zer zan, nolakoa zan, eta... Bai, urte horretan erabakin ebala, azken urtea saski egitea. Orduan, rugbyia Zornotzan zeroan nesken taldi urte bat, eta nila jo nintzen urrengo urtea. Baina holan. Zu sartu zen nila eguan taldea inda eta dana. Bai. Bai. Eta lagunak jarraitzen dugu, lagunak paso egin dugu. Bai, jarraitzen dugu. Esko lagunetan gertatzen da askotan, ez da? Dinozula, noa lagun bate, kastinetan eta hola, jo nintzen lagunari lagunduten kastinera, eta gero ni hartu ninduten eta laguna. Eta beste fijo, beti pasetan dalako zoze, baina bai, lagunak bai jarraitzen dugu. Aiera urte horretan berak ezin zeban seniorrekin jolaztu, ze oraindik 16 urte. Eta urte horretan berak erabaki zegoen bai, suba 16etan probatzi. Ja, sartzeko rugby munduan, eta ja, igual urren urtien, ja, seniorrekin egoteko, urte bat, zati haue kira esperientzi. Bale, eta ja, dinozu, bale, errubian hasiko naz. Txera zoaz, eta gero zut, ja, saskebaloiko arropa alde batera itxi. Oin errubian hasiko naz. A ber, zure aita esagututa dala supermartxoso, aita ez zeban igual pegarik jarri. Igual egia amak ikusten zebala, ostras. Rubie... Karo, eske... Biak alde kirola direz, baina oso ezberdina. Bai, pentsatxe dozu errubie fuerte esango dala, azkenien golpeak eta dana. Eta nire emak esan zoztan, igual. Egon nintzen urte bat, hori saskin egon nintzena, esaten, ama, urren urtean joan arrugire, eta hamen plan, ez zara joan arrugire, joana, ez da, esaten neban broan, selekzio no baituko, esaten neban broan, jo, a ber, eta hamen en plan, ama, zitz, demora guztia. Baina, ia esan zoztan, mitu mote dutxugaz, 3 zino juteko urgentzitara. Juten zarean, 3 jute gaztetan maduzuz. Gazetan hori ja akabo, Errubiak hau. Eta oraindik ez nazkun. Bueno, baso bidenak. Ondo. Bueno, hemen ikusten dugu, ekarri dozula hainbat kamiseta, baloiak bebai, eta amagaz lotutan ikusten dut aparatu bat. Bai, oso importantea. Oso importantea. Hartu terakutsita, azaldu zer da. Azkenien bukala rugbien, kausarik igual importantena da, gure segurtasunerako,
sobre todo, pues, aginentzako, azkenien, pues, agin bat apurtea, ojo, eta gauza, pues, indispensable bat jolasteko orduen. Eta entrenetan eta bai erabiltzen dugu, kontaktu apur bete iterakoen, ja, erabili dozu. Eta hau, bai alabai, danok erabiltzen dozu. Igual lau bat emat, ez da jartzen, igual lau bat emat, bai. Osa, ez da txirrindulari izan bezala kaskoa bai alabai. No, bai alabai jarri behar dugu. Bai alabai. Hau jende egiten duela trampa. Eta epaiak egiten dutxu, a ber, egiagoa, pillozu, edo? Ez debrie begitzen askori. Atxetan igual begitzen, debrie batxan behar dozu, kozula. Ez debrie begitzen askori, igual. Baina, beharrezkoa da. Hau, beharrezkoa da. Beharrezkoa, fijo. Gero ekarri dozuz kamisetak. Kamisetak, bai. Kamisetak, ze nungoa direz, hauek? Hau hori da elorri taldekue. Azkenean, me bai jolazten dugu, orduen bitaldeen kamisetak behar dugu, eta urdine da urbosokue. Orduen batzutan jartzen dugu hori, eta beste batzutan urdine. Bai. Eta beti eroten dira, errubi, beti eroten dira raiak. Normalenan, igual, normalenan raiak dire. A ver, dauz kamisetak dira, lisuek edo con algún, igual, marraskiren bat, normalean raiak. Ez da gitzegatik, Normalean bai, mozorrotu iten basa errubilariz, beti raia du gauzak. Bai, fijo, bai. Osea, igual que igual futbolean raia de arriba abajo, bai, men. Bai. Alde. Da, baloia, bueno, nik ekarri dutau, itxidoztalako lagun batek, sonotzako lagun batek, segur goitean diek itxidozta oso baloia, bera, da errubilari oia, da Fiji errubi taldekoa, eta zugarri oso beste hau. Baina ezberdintasunak badauz. Taian. Bai, eskeran, jolazten dugu, daia lau bost batekin, igual gehien bat bost batekin, eta, igual, txikiagoa bazara, behar dozu baloi txiki hau bat. Baina, normalean, forma da ie berdine, igual hau, hauen esapur betintxeta da handi haua, baina taiak dire, igual, kategorian arabera. Dauz taia ezberdinek, eta horrekin jolazten. Eta neskak eta mutinen artean, bar dago ezberditasuna bebai baloietan, azkenean eskuak, nire eskuak. Eskoa, bai. Galdo iten da nire eskuak. Hau hobeto, manejatako. Bai, txiki hau hobea. Supera hondi ikusten dut. Azkenean mi eskuekin hartunde, ondo manejatzen duz, baina normal erabiltzen dugu taia berdin. Normalena hori da. Adiez, gero bat baloi batzuk tekie igual, solan putitu gehiago, grip gehiago, hobea hartzeko. Adiez, igual elorrion lokatzan, behar dozu baloia ondo hartzi. Eta beste batzuk igual dira purret lisu hauak, hori ja, depende taldea eta zerekin gure jolaztu. Bai. Osa, que elorreko zelaie ez da amendeko zuena bezalako, ez? Amen da berde eremua, eta dana lupetxa da. Hori da, jolazten dugu artifiziala edo naturalien. Elorriok teko zelai naturala, eta normalien bojun behar gara gehiago bota aluminiozkoak eta holan, gehiago lotxeko, eta ies hemen zornotxaina ikusi da artifiziala aldozu jolaztu plastikoko botekin. Eta zuri zer da gehien guztetan ditzen, lupetxa edo bedara? Edo bedara artifiziala, edo bedara naturala. Nik esango nuke lupetxa. Lupetxa, ez? Daiko bere puntue. Jenda gana izaten gu, ostras, zikintza ez ari asko eta hola. Bai, doitu bai, baina... Azkenien bai dugu suabe hau. Ez da bain gogor lurra. Azkenien, pues hori deko. Eta bukatza lupetxa son arte ino, mola mogo. Bueno, gero dutxa bat, ya está. Zebitu, nik goratzen dut txikitan, atletismo egiten nagoen txikitan, eta geneukan edo krosak edo pista. Eta pista, bale ondo egoa, baina guri guztetan jakun loitzea. Eta geratzen zapatia, eta baten botatza, eta bitu zelan bukatu dagoten. Bai, dako bozu punto. Bai. Dako bere puntu da, azkenien. Baina, bebai, tanetariko, igual dau jendie gore deuela artifiziala, loitzeko edo komodo hau jolazteko, azkenien lopatxan, ekusi irregular lurra, eta dana, eta ez dozu bain beste korrikaiten, edo lo que sea. Baina, bueno, daudan etarik bien. Eta lehazu, a ber, joan zenien zu lehengo entrenamendura, claro, a ber, zuaz eskibaloitik, dala leku sarratu bet, ez dauz gauza arraroa lurretik, eda dana gertu hau, eta bat batean, azten zara, errudin. Gainera, errudin kontaktoa, da, kontaktu kirola. Eta gainera, baimenduta dau kontaktu hori. Eta ez bakarri baimenduta, baizik, eta gainera formazio asko, kontaktua da. Orduen, zuzea zure lehen kontramendura, eta zer izen zen, zuretzako, bueno, lehen kontramendu edo bosgarrena berdin jota, da modu bat esateko. Zer izan zen lehenengo gauza, impactatu inzotzuna, ez zinera, ostra, zer da hau? Igual,
meleak edo dutxak. Azkenien aurrelariek melea asko egiten dauriez, eta ikustea bi talde lotute lurran, bultxetan euren kontra eta lan, esaten egon. Kimar duzu indar piloet, eta teknika piloet, eta horregun barzara partioz partio lan hor sartunde eta urten, eta igual beste bat, eta beste bat. Esatia, ikusi hori, eta esan, ostras, hemen, tela, Bai, eta bigarrena esan duzuna? Tutxak, azkenien baloi urtetan danien, eta gona ataratzeko, sortzen dira ibilara, eta ataratzen dugun atara beharreu erdire, eta jendeak altzeu behar dugu bestie, hartzeko baloi hori. Azkenean taldeek biek disputatzen deurie, ez da, nire taldeak bota kanpora atartzeu bestiek eta hartuko bila bestiek. Egalde, petxetan dugu baloi hori galduta dagoela, baina horri esker hartzen dugu baloia eta garen zekitu egon zaioa. Eta hori, eske, bitu. Nik, karo, batzutan entreno egin dut, pistan, eta ikusi dutzuet, egiten tatxak, eta zetan, nik urot izan hori. Ze, karo, ikustea orte hori, danak hor, eta pertsona de organizan, nik urot izan hori. Orduen, noiz entrenatzen duzu da, ben? Entrenatxo, martitzen eta guenetan. Bale, orduen, nonos jo naiteke probatzen hori bakar. Claro, baietz. Baina egoten doztazu horragora, nik urot izan hori. Hori aldozu, no? Esan da. Ez que benetan, plakajeak ez dozti boten baterin bidearik. Bueno, a ver, alea, potapur, ez. Bueno, deki bere gauz. Deko bere rollita. Bai, zezer deko, que te enganche. Bai, Nire guía de altos vuelos. Bai da, arriskutsu, Hombre, claro, bai, izo me da pasada. Bai. Gainera, danak zauzi horrean. Bai. Ezko zu munduan kontra. Eta badau, hori izateko, izan behar beti pertsona bat edo bi, edo izan alda? Normalan dekogu pertsona fijuek. Azkenien dira aurrelariek, gitxi pisatzen dutena edo altura dekiela, eta... Orduen jasin hasi zen. Altuera? Bueno, a ber, dau jende bajo egiten duela, ez? Azkenean gitxi pisatzen badozu... Orduen joan gona. Este bien. Bai, benetan, aldogu altxagoa cualquier persona. Atxelari bateri bai altxe gogu, oza. Zauzik atxas, orduen, bale. Ez, hori, normalean ja, euren artien dekieia, esan da. Zuri altxatzen dutxugu, kanpoan basauzteko gu beste bat, por si acaso, edo biek barruan basauzi, el que llegue primero, edo lako gauzak. Eta melea, adibidez, falta badagoen, adibidez, nik baloia botatzen badot aurreraka, hor ja, ataratzeko modu justen edo melea egiten da, ez? Adibidez. Bueno, bai, a ber, baloia aurreraka botatzen badot, izmida txutagaz, eta bestiek hartzen badeu, eta aurreran jausten baiako baloie, hor egiten da melea. Melea beti egiten da, pertsona bati aurrerantz jausten jakola, baina eskuagaz baloien. Eta, aban bat dagoenien, hori aban bat, eta hori aita melea, eta, adiez, elorri urgozon kontra. Urgozoi jauzi jako, meleari da elorri horren alde. Ataroko dugu elorrioko bederatxie, sartuko baloia barruen, eta normalena da, baina elorrioak eukitea baloi hori. Zorrara da, beste taldeak lortza baloia, baina. Lortzen deurie, asko bultzatzen badeurie, baloi hori horrena da. Da, erleen enjambre bat moduko edo, lan. Bai, azkenean nire 8 persona hor sartunde, danok bultzeiten batzuk berendarka. Osa, erabili aldozu eskoinak, eskuak... Eskuak ezin dira. Eskuak ezin dira erabili, bakarrik. Igual, kanpoan dauzenak, igual apoiatzen dauri apurbet, baina gero ja bultzeiteko lotzen dire. Orduen, da hankekin indarra. Osa, dan artien eite doirie bultz, hankekin, aurreraka, eta behar dozu azkenean teknikak, segon behar zara. Bas, egon zara komoda beste pertsona gaz, bebai. Hombre, komoda egotea hor... No, lortzen da komoda egotie. Jo, ez da berdina, igual, zorralda gate behien lotxe, oza, bian eukitea edo goien. Eta ba, ja, danok dauzenan komodo, bultza eta aldozune indar gehien eitie. Bai, ez que nik ikusi dut zen partiduak, oza, ikusten dozuz danak hor, tienes mugitzen! Igu zueian zeo zer, egoteko aperzio zer. Ez que, a ber, zupetxera dozu indarrezko egin aldozula, baina igual, beste taldeak ez deko indarra askorik, baina eko kilo gehiago. Orduen, esfortzu gehiago indar dozu. Azkenien, ez que dauz, biek indarra egiten, orduen normalena, lortxe baloi eta horra aguantatxe. Eta hemen Euskal Herrian badago lan afizioa, ikusten duzu afizioa dagoela? Bai, oza, badau, baina hori, rugbyan dakin,
pertsona bat afizionatua da. Kanpoko pertsona bat ez da afizionatua, adibidez. Eta igertzen da asko, hori, kanpoko jendea ez dela etortzen. Jende askok ez dakiz ornotzen dagoela, adibidez rugby taldea. Juten gara igual mutilen partido batera, eta kanpoko bat etorri dela, galdetzen zelaiai buruz, eta esa hostie, que se han enterado hoy, dagoela taldea. Hago como, joe, que pena. Urgosok ja 2015ko da, eso, 10 urte badeko, eta ja mugidu 10 bai mutilak eta bai neskak, gainera dekozue bai mutil bai nesken taldea potentea da. Bai, potentea gara, baina hori, adibidez herrien ez da asko zetzen. Familiark da holan badakite taldea hauela, baina kanpoko jendeak ez daki. Bueno, Zornotza, Zornotzan Urgoso errubi taldea dau. Bai? Gauz beste hainbeste talde, kirol askoterikoa, baina errubikoa ere badau. Bizkaia, Euskal Herria, Urgoso taldea badau, existitzen da. Existitzen da. Eta alea gertuko da. Bai. Besta, igon larrara, garran, pistan, berde eremu horretan egoten dira. Barkitzena eta eguenetan. Han egoten dira, superondo. Zei mutia eta eskap. Gainera, hemen egie da Zornotzan hasi zela berandu, beste herri batzuekaz konparatuz. Gona zaizan asko, Lenao, Getxon, Gernitxon. Gernika betianik egon da. Bueno, azkenan herrien errubi talde bat egotea lortzea, jode. Eta Euskal Herrian tradizioa da, bitu. Lehengo taldea sortu zana, izen zan, Biarritzeko Olimpik taldea sortu zela 1913an. Gero hori eta gero 1920an sortu zen Donostin Atletiko San Sebastian. Eta horiek eta gero sortu ziren Getxo, Gernika, Ordizi, hauedanak. Bueno, eske berez errugbia, egia da, hemen beti futbolak azkenen eroten dagoela zera, baina errugbia da hainbat herrialdetan, munduko hainbat herrialdetan super ezaguna eta oso indartsua. Inglaterran sortu zen errugbi, bueno, errugbi irian, rugby ikastetxeko irakasle batek sortutako kirola da. Baina gero hortik, Ozeanian adibidez, Zelanda Berrian, Australian, Fiji, dikogu ere maloia. Hori da pasa. Eta horra noa, Lea. Zelanda Berriko jakak, ezagutzen dugu, H.A. K.A. Dala olako dantza zeremoniotsu bat edo lan, bestei olako intimidazio bat lortzeko edo... Hori da. Zuek badeko Euskal Herrian olako gauzak egiten dira? Keba. Benetan? Animotzen gara artien, ortatzen gara zelaira, eta... Ez dugu egiten. Pentsa dugu egitea. Azkenean, Urgosok, normalin mutilak egiten deurie, igual partidu amaitxeakoen, dekie kanta bat, eta holan, eta ondo amaitu baderuie partidu egiten deurie, eta holan, eta pentsa guk igual, zez erreitie, sobre todo igual partiduek bukatzea ban. Ze, azkenean jaka hori da, Nueva Zelandako gauza bat da, gehiago da, euren kultura hilotuta eta holan, eta guk igual egitea, ez da holan gauza bat oso... Bueno, nik gauza bat esango txut. Urgoso taldea, prest, dekot proposamen bat, zuentzako, danontzako. Nik ikerriot jaka bat, baina euskal jaka bat. Orduen, altxatuko naz, eta ingo dotxuet, prest, Bai. Honegaz nik ez dakit, taldea intimidatuko gendun, edo barrez lehertu zelaie. Igual, barrez, baina, beti da oasiera bat. Orduen, nik ingo dut entxe bertan, ia serio iten jatzuk, gero esango estazu. Badoa, eta ipiniko naz seria, Ipiniko naz Zelanda Berrikoak ipinten ezen bezala, hainbeste ez, eure beldurra. Beldurra boten hori, Venga, argetu bat ez. Kamara prest, igual, kamara eta dana izutu iten dut, Eta da euskal jaka bat, Euskal jaka. Euskal jaka, Venga, Errudi baloia hartu, hatzera pasa, jaurti luze, gontxola! Oso ona, Oso ona! Urgoso taldea, itxiten dut zuedaz.
Ikasiko jaka, ikasiko irritxia eta dana, Irritxia, bueno, Jo, jakin bida irritxia. Ikusten dutzuetan larran egiten hau. Preparetan, azken partidura. Ikusten dut, azken partidu, no? Bai, erabat. Bueno, eta errutira benetan bueltatuz. Oso egon da, benetan. Egon da, no? Bai, nire guzti jate. Nire alabak ikusi ez da entzaietan etxieta, eta ama, erridikula ingo dozu. Ke ba. Eta nik esatzea, la honetarako gauz, barra egiteko eta ez da. Azkenean, jo, Batek egiten badego hori zelaian, impresionante. Latetxe, Bai. Horrengoan eroan, eta ziur irabazten duzuela. Erakutsiko taldea. Bai. Bueno, esaten duguna, errubira bueltatuz. Guaz apurtzuet, karo, melea ja saldu dozu, eta txabe bai. Adibidez, zelan lortzen direz puntuak? Bale, puntuak lortzen direz, ensaio bat egiterakoan. Azkenean, guk atxeraka pasetan dugu. Atxeraka pasetan eta huekoak sortzen. Igual, eskapetan gara, eta altzen gara ensaiora dala, zela izati bet, azkenengo zati, bi marra horien artean posau behar dozuna baloien, eta baloia horren artean, marra horien artean posatxakuen, lortze dozuz 5 puntu. Jarraian, transformazio bat egiten da. Txa, paluek dauz, zelaien, eta hori da, eta puntu hortatik, marra bat zuzen egitezu, imaginatzen duzu, eta gurosun distantziara, hortik, txutetan dozu, palutara. Eta palutan sartzen bada baloie, beste 2 puntu lortzen dozu. Eta horan joaten zara lortzen. Dauz igual bai kolpeak, kolpeste kastigo, egitozuna da, normalean, eskatu, melea, edo aldozu baloia kanpora bota, tutxa zurea izateko, nahiz eta zu bota kanpora, edo oso hurbil basauz, aldozu bai txutau, eta txute hori, dia 3 puntu, ez dia ja 2. Baina oso errero da lan txute hori egitea. Normalena da, ensaiatxie, 5 puntu lortxie, eta gero transformazioa egin hostien, beste 2, 7 puntu. Da hori, joan behar gara, defentsa apurtzen, ensaiora heltzeko. Bale, osea, entsaio eta gero, beti txute hori, transformazioa beti agertzen. Beti dago hori beti dago. Aldo zuzartu edo ez? Eta galdea da, karo. A ber, igual, ez dakit, batzuk jakingo zuen zertaz doan hau, eukido zuen eskuetan, olako baloi, arrautze formadun, obalatu hau. Claro, hau txutatzea, ja, hartzea gatsa da. Txutatzea bai. Baina txutatzea irudinata supergatza. Txutatzea bai. Orden, karo, botatzen duzu, venga ba, sartuko bitu, emoten duela erreza, baina, karo, gero baloia da, euskal honora. Teknika behar dozu, azkenan jakin biozu zelan, eta non emon baloiari. Azkenien, normalena, puntan jotzie da, baloie, igual transformatzioa egiterakoan deko txutadoreak, jartzegu baloia, eta baloia goraka jartzen da, eta eman behar dutzezu puntan, baina hankagaz zuzen eman behar dutzezu, baloia zuzen joateko. Ez badatzezu ondo jotzen hankagaz, baloia kaingo dugu gure duguena. Bai. Gure duguena. Eta bai, erditik atera txerakoen, txutetan da, baina txute hori, izen behar da, bai edo bai, derrigorezkoa, boteagaz. Zalenengo baloiak bota bideu, eta gero eman behar dutzezu. Hori bada zain. Azkenien baloia hau jauzten bada... Honek bizia deko. Bizia deko martxa bat. Orduen behar duzu bere teknika. Bai. Eta beste gauza kuriosoa errudin emoten dena da, 3. denbora. Azaldu hori, mesedez. Normala, 3. denbora da, partidua bukatzerakan dutxatzen gara, eta dana, eta prest gauzenien, goiez jartxo eskuen lekure, eta moto eskue janarie, edarie eta dana, eta hospitaldeak hortze, jaten, itxeiten, eaten edo lan. Normalean, zauz gehiago itxeiten, zure taldekiekin edo lan, bai, ez niontxe, izatzen dela jende gehiago, Euskadi, negon direla nigaz eta holan, zoiez eurekin itxeiten eta holan.
Bai, eta ume txikikaz bebai egiten da. Osa, hirugarren denbora hori beti mantentzen da. Zela supera garrantzitsua eurek ulertzea. Bai, azkenan zati hori dala oso garrantzitsua. Errespetu asko deko hirugarren denbora. Azkenien da, bale, pasada, kurosune, zelaian. Igual egon da txartelen bat edo lo que sea, edo jendea urteten da pikeute, baina hirugarren denboran horrek ez dugu jarraitzen. Horrek ez dugu jarraitzen. Azkenan horrek die, Partio gane pasera nahiz du. Eta hirugarren denbora normalena ondo gotie da. Eta inkluso epaiak egoten direzuek. Ba, iguaz, da, epaiak beti ausgugaz itxeiten, bitu ikusi eta, edo normalen igual itxeiten deuri gehiago entrenadorekin eta holan, baina beti dauzan. Beti, danok agertzen gara ara. Eta ikusi dagoen jendea, normalen igual bai, alda egon gugaz edo holan. Ze ondo. Ba, nik gure ere ekarri hirugarren denbora hori ona, tarte honetara. Orduen esaute, zeo zer eroango dut, super osasuntxua, zelan superkirolaria esaren, ez dut eroango palmera bat. Pues fruto lehorrak ekarri dota. Oso ona. Orduen nio, bueno, pues bukatuko dugu, hau ere, gure elkarrizketa hau, pues hemen hirugarren denbora batekin. Ez dut ekarri zebezetateko, nina oso de sólidos, de líquidos ez. Bueno, fruto lehorrak. Orduen hartu izu baten bat, espero dut esatea hori esatea eskala. Ez, aldoaz. Eta, bueno, niri guztoko joetan ja bukatzeko alea, hor deko zukomara, animatu jendea, ikusle bezala joateko, edo entrenatzera egitera. Hor deko zukomara eta bota izu. Vale. Ba, sobre todo, neskak, animo etortzera, rugbia probatzera, eta dana, ze azkenien neskak behar duguz. Igual, ointxe ikustu duzue Urroso taldea hauela, Elorriogon taldea hauela, baina igual ez dakigu jendeak itxiko hauen edo ez, eta behar dugu beti jende berrie, jende animetan da. Eta ikustu duzue, rugbiaz gauzak lortu aldi ezela, eta holan, gorputz guztia balio edurie, ez eukin beldurrik, igual probatzen duzu eta ziatzu guztetan. Perfecto, ez da eser pasetan. Baina, gehien bat, torri probatzire, martetxenetan da egonetan gauz larrean, entrenetan, eta nigitu dut jendea etortzea, ze benetan rugbiek deko zozer, engatzatzen dut zula. Eta kirol oso polit bat da, benetan. Bai, oso polita. Egia da, oso polita eta oso ikusgarria. Bai. Eta benetan dela, azkenean, beti lotzen da errubia indarra, ez dakizera oso teknikoa, eta gainera, niretzako da artea, bebai. Ze ikustean meldeak, eta txakzelan egiten duzuen, da dantza bat, denbora guztien. Oso polita. Bueno, eskerrik asko, etortzearen. Sorte hon, zure bizitza barri honetan. Jarraitu gogor ematen. Hori be. Eta ia lesioak. Ez, lesiorik ez, orainik ez. Ez dela ama atxeruko zu, alea. Ez dira egon. Oso ondo, alea, eskerrik asko. Eta basoi, urrengor arte. Venga, agur. Agur.